uste du Jakintza ikastolako Lamagelako ikaslea gara. Jakintza telebistan gu ere kazetari saioa egingo dugu. Bertan ikuslei ikastolako albistea berri emango dizuegu. Eguraldia egiten dituegun ekintzak. Hasteko eguraldia aurkeztuko dugu. Gaur ostirala da, abenduaren 18. 4 egun bakarrik falta dira oporrak hartzeko. Ordizian hotz handia egiten du, oraintxe elur ari du mara-mara. Beraz kontu autoa gidatzerakoan. Umeak ere kontu eduki elurretan jolasterakoan. Jator jolastu eta ondo pasatu. Lehen hezkuntzako ikasleek Gabon kanten entsegua egingo dugu, musika tresnekin eta guzti. Ostiralero bezala Betebetxe laukoek patata tortilla ogitartekoa salduko dituzte. Dirua ikasbidaiara joateko erabiliko dute. Goxo-goxoak dira. Amaitzeko 3 B-gelako ikasleek Ordizari buruzko proiektua eskainiko diete bat B-gelakoei. Ea ongi egiten dute. Besterik ez, ondo pasa. Alban zue asko jolastu elurretan. Mila esker horri izateagatik. Hurrengora arte lagunok.